Atxaldeon, zeiak uentxe joberriak urriko osoko bilkurai emango jau hasiera. Bai. Kasu hontan, ohikoa ez da hasiera batekin hasi behar dugu, aktakin haste balin bagea ere, badago urgentziaz, gai zerrendan sartu dugun gai bat, aurretik antolakuntza batzordean diktaminatu ez duguna, eta lan jazarpenaren aurkako protokoloa onartzea izango litzateke. Bai, administrazio publikoan eta udalek barrura begirako arrisku psikosozialei aurre egiteko lan jazarpen protokoloa eduki behar dugu. Guk 2007tik bagenun bat, baino bagenun rekerimendu bat hori eguneratzeko eta berritzeko. Lan hori egin dugu, baino ez dugu segurtasun eta osasun batzordean tratatu dugu, langileen ordezkaritzarekin batea, adostu ere egin dugu, pasaden astean egin genuen, baina akats bat eduki genuen, pentsatze genuen ez genula antolakuntza batzordean diktaminatu behar eta osasun eta segurtasun maitik zuzenean plenora etorzitekela, baina ondoren juridikoek esan dutena ez diktaminatu beharra bazegola. Eta plenora ekartzeko modua urgentziaz gai zerrendan sartzea zala. Ikuste genuen protokola osatua adostua dagonez ez zaukala zentzurik hilabete bat itxoiteak eta azaroko plenora arte itxoiteak, horregatik gai zerrendan sartu genuen eta dokumentazioa ere bidali genuen gai zerrendarekin batera. Bai, honekin orduan formalismoak jarraituz, egin beharko genuke lehenengo urgentziaz sartza onartu eta gero gaia tratatu. Bai, honen inguruan zerbaite? Orden hortan egingo dugu, Jaione, Ricardo eta Mikel. Jaione. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, nuestro grupo no entiende la urgencia de meter este punto en el pleno de hoy. No nos parece justo que se nos haya dado tan poco tiempo para trabajar un protocolo que puede ser muy importante para algunas trabajadoras de este ayuntamiento. Ha habido tiempo para hablar con la representación sindical, con los servicios jurídicos, pero no con las personas que tenemos que dar nuestro voto para que este documento se apruebe. No obstante, ya que ha venido al pleno, estamos de acuerdo con que se meta hoy. Eskerrik asko Jaione, Euskal Sozialistak, Ricardo. Bai, kaixo, arratsaldeon guztioi. Nosotros un poco por la misma línea, no entendemos la urgencia. Eso no quiere decir que vayamos a votar en contra, lógicamente vamos a votar a favor. Creo que es una herramienta muy necesaria, pero también entiendo que la urgencia no es para estas cosas. La urgencia es cuando realmente hay una urgencia, pues porque ha pasado cualquier cosa, por el tiempo, necesitamos que ya esté aprobado. Incluso se podría convocar un pleno extraordinario para aprobarlo si fuera necesario. Entonces, la urgencia no la entendemos, pero bueno, votaremos a favor igual. Eskerrik asko, Ricardo, EAJ, Mikel. Bai, zentzu berean, oposizioakin ez dute kontatu kasu honetan, baina, bueno, gaiaren garrantzia ikusiaz eta bi batzordeak onartu dutela jakinda, guk ere onartutzat ematen dugu plenoan sartzea eta gero, bozkatzea. Eskerrik asko, Mikel. Esan bezala, segurtasun batzordean langileen ordezkaritzarekin udalak eta langileen ordezkaritza daukagun representazio horri jarraituz onartu da, hau batez onartu da, inungo goraberarik izan gabe, ulertzen dut esaten dezuena, baina bazen kontu praktiko batengatik ere, zentzurik ez zaukan, ja behin osatuta, adostuta eukita, hilabete bat indarrean jarri gabe eukitza, ez? Jak egina dagon, ja lehen indarrean jartza, horregatik. Orduan lehenengo eta behin urgentziaz gai zerrendan sartzea bozkatuko genuke. Lan jazarpenen aurkako protokola onartzeko gaia urgentziaz plenoan sartzaren aldeko botuak. EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak, aurkako botuak, ez dago aurkakorik, abstentzioak, Euskal Sozialistak udaltaldearenak. Eta honekin bai orduan, esan duguna, azalpen gehiagoren behar ikustet ez dagoela, igual protokolaren inguruan galderaren bat edo balin badago zabalduko deutartea, esan bezala, bada legeak eskatzen duen zereginetakoat, beharretakoat, arriskuz,
lanpostu batek baditu arrisku desberdinak eta askotan arrisku fisikoetan fijatzen geha. Baina lanpostuetan arrisku psikosozialak ere badaude. Eta kasu honetan udalari dagokio bere langileak arrisku horien aurrean babestea. Orduan, lan jazarpen protokoloa arrisku psikosozialen diagnostiko bat egin eta gero datorrena da. Jazarpen mota desberdinak egon daitezke postu desberdinetan, barrura zein kanpora begira, eta horiek guztiak, genero ikuspegi batetik, berdintasun sailarekin batera ere, horiek guztiak lan prebentzioko teknikariekin batera, horiek guztiak jaso dira eta horiek guztiak bildu dira protokolo honetan. Jazarpen mota desberdinak egon daitezkenak, bi helbururekin batetik prebentzioak eta neurriak hartzea prebentzio bat izateko eta puntu honetara eta jazarpen mailen puntuetara ez iristeko, baina momenturen batean emango balitz, jazarpen egoeraren bat emango balitz, nola jardun, protokolizatu, sistematizatu, nola jardun beharko genuken. Hitza orduan bai, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, bueno, una vez leído ya el protocolo, este protocolo es para modernizar el anterior. Pero echamos de menos algunas referencias más actuales. Apenas hay nada sobre el ciberacoso o el edadismo. Sin embargo, hay frases como mujer tenía que ser o vete a fregar, que afortunadamente creemos que ya están superadas. Por otro lado, también nos llama la atención algunas de las recomendaciones que se dan como pautas en las entrevistas con las personas que se sienten víctimas de acoso. Consejos como no coger el móvil durante la entrevista o no interrumpir a la persona que habla o no juzgarla. Parece que el protocolo tiene poca confianza en la persona que va a dirigir estas entrevistas. En el artículo 10 dice, podrán iniciar la investigación de oficio ante la detección de una conducta sospechosa, por ejemplo, exceso de bajas consecutivas por depresión o ansiedad, aparentemente de origen laboral. Ni el Ayuntamiento ni el Comité de Salud Laboral tiene derecho a saber el motivo de las bajas de las personas. Este protocolo dice que pueden investigar las bajas y utilizar esa información para actuar. Esto es ilegal y además puro paternalismo. Por otro lado, entendemos que es imprescindible actualizar el protocolo y hacer que se cumpla, pero no podemos admitir que quede por escrito que se pueda investigar sobre la razón de las bajas médicas. Este mismo documento, en los antecedentes, dice que cualquier empleado público tiene derecho al respeto a su intimidad y este párrafo en concreto vulnera ese derecho, por no hablar de la Ley de Protección de Datos. Y, por último, respecto al comité de investigación o seguimiento, pensamos que no vale con que sea propio personal del ayuntamiento, sino que tienen que ser personas bien formadas en conflictos laborales, sean del índole que sean, y sobre todo que sean parte totalmente imparcial a las relaciones laborales de las partes. Vale, pare bat kontua aipatzagatik, ados edadismoa edo ziberakosoaren kontuarenak hor adibide batzuk aipatzen dira, holako hori gertatuko alitz, evidentemente, izango litzake protokola hau martxan jartzeko arrazoia. Bai, hor ez azaltzeak adibideetan igual, adibide guztiak jartzea ezinezkoa dalako, adibide hoitan ez azaltzak ez du esan nahi kasu horietan aktuatuko ez litzatekenik. Igual, egia da, beharko luke esplizituki agertza, baina esan ez duela esan nahi kontutan hartu ez danik, ez? Ados, bajen kasuan esaten dezunarekin, udalak edo zen enpresak ez du zertan jakin behar arrazoia zein dan, baina batzutan jakin dezake, inkluso langileak adierazi dezake eta gertatu daiteke. Hemen kasu, olako kasuetan ari geha, jazarpena ematen den egoera batzuetan ez dalako adierazten jazarpena dagonik. Baina sintoma bat izan daiteke lan gaixotasun bajan asko ematea eta pertsonarek adieraztea zergatik izan den edo ze gaixotasun baja mota dan ez istripu batengatik, baizik eta igual osasun mentalagatik adibideak jartzen ari naiz, Honek ez du esan nahi, baja bakoitza investigatzen hasiko ganik, ez da gutxi ere, legak ez dulako uzten, bai? Ez dijoa horta. Eta jarraipen batzorde hortan, udalari askribatuak gauden pertsonek politiko arduradun politiko zen teknikariak hartuko lukete parte, baina beti dago, kasu honetan, kanpo asesoria bat ere, hau dena diseinatzen eta plantatzen dutena, eta prebentzio teknikariak dianak. Eta beraiek aholkatzen dutenak, eta ze bide jarraitu. Bai, eta lanketa guztia beraiekin egin dugu. Bai.
horrekin nolabait ere eraguzteko interes gurutzatuak egon daitezkenak edo konfliktoan sartu daitezken interesak. Bai. Besterik, bai, Mikel, EAJ-tik. Bai, formarekin kontu bada, formarekin. Faltan bota dugu agian dokumentu honetan aurrekoarekin konparatuz aldeak non dauden pixkat azkarrago aztertzeko, ez? Baina aztertuta ere ikusi dugu, adibidez, lehen bigarren horrian edo, parrafo batean jartzen duela esitartean berria. Ordan zakit esan nahi duen puntu hori bakarrik dela berria dela, edo hori kendu beharrekoa dela, zatik berria horkin mantentzea eta kazentzua handirik, gure ustez. Zakita forma gauz bat, Agian beste gauz berri batzuk daude eta ez du jartzen esitartean hau berria da. Baina egia da baita faltan bota izan dugu, gutxinez azpimarratua izan diran aldaketa nagusiak. Bai, jasota. Bai. Bale, honekin orduan protokola onartzea erapasako ga, edo bentsat bozkatzera, bai. Lan jazarpenaren aurkako protokola onartzaren aldeko botuak. Bale, 21 zinegotzitatik 20 kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, abstentzioak. Barkatu, berri zengo deurra konta ez detelako ondo begiratu, berri zengo deu. Aldeko botuak, EH Bildu, Euskal Sozialistak eta EAJ taldeko 5 zinegotzik, kontrako boturik ez dago, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos eta EAJ-ko udaltaldeko zinegotzi bat. Bai, honekin onartu egiten da protokola. Orain bai, ohiko plenoetako ohikoak jan puntuekin hasiko ga, bai. Bigarren puntua azkeneko plenoari dagokion akta izango litzateke, aktaren inguruan zerbait? Ez? Bale, onartu egingo dugu. Bigarren ere, pleno guztitan ekartzen dugun dekretuen berri ematea da, 2000 dekretu zenbakitik, 2543, haue guztiak zerrendak eta badituzue, baten inguruan zalantzarik edo, ez? Aurra egingo dugu. Laugarren puntua, berri emate bada, kontu hartzailearen txostena, legeak ala eskatzen duen moduan, kontu hartzaileak aurrekontuari dagokionez berri emateak eman behar ditu 3 hilero, aurreko antolakuntza batzordean, urrian 23an egin genuen antolakuntza batzordean, egintzun nolabait ere aurrekontuaren ejekutzearen azterketa edo balorazio bat 3. hilabete hontan, ez? 3 hileko hontan edo nola da honen, informazio guztia pasa ditzaizuen, dokumentu guztia ere ordezkari politiko guztien eskura dago irakurri eta xehetasun guztiekin bertan. Aipatu onartu genuen azkeneko aurrekontutik 3 hilabeteko hontan eta ez dela aldaketarik gauzatu, ejekutatzen jarraitu dugu bere garaian onartu genuen aurrekontu hura, eta balorazio hau edo berri emate hau bai egiten da, nolabait ere besteak beste 2012ko aurrekontu eta finantza iraunkortasun legeari jarraituz, bai? Legearek esaten duenari jarraituz, orduan, arek esaten duena jarraituz, abuztu arterako gure aurrekontuaren datuak ikusita, esan daiteke aurrekontu egonkortasunaren edo estabilidad presupostariaren helburuak betetzen ditula Hernaniko udalak, eta bestetik finantza iraunkortasunari dagokionez ere legeak markatzen dituen helburuak eta betetzen ditugula. Bai, egiten dena da 2025ko ordura arteko aurrekontuaren ejekuzioaren maila nola dan, horren berri ematen du kontu hartzaileak, eta baita hemendik eta urte bukaera arterako likidazioan, abendura bukaera arterako likidazioan, ze aurre ikuspen egiten dan, bai. Eta hemen bai ikusten da, aurretik ere noizbait aipatu izan dugu, 2025ko itxieraren aurre ikuspenean, aurre ikusten da, gastu arauaren helburua gainditu egingo degula. Bai, gastu araua zer da? Gastu araua da, igual gu hemen egunerokoan gaudenean eta nolabait ere ulertzen dugu zer da, baino errex saiatuko naiz esplikatzen ulertzarren. Bai, gastu araua da bere garaien Espainiar Estatuan sortzen den lege bat,
aurretik aipatu ditugun helburu finantziario horiek edo estabilitate horiek betetze ez zituzten udalei begira, bai? Aurrekontu egonkortasunik ez zutenei, diruz larri zebiltzenen udalei begira, nolabait ere, beraien gastua murrizteko edo kontentzioa edo egiteko. Muga batzuk jartzen ditu, zenbat gastatu behar dian. Lege horrek indarrean dirau, udal guztientzat, baita gure kasuan bezala, presupuestarioki ere ondo gauden udalei ere eragiten digu. Honek zer esan nahi du? Bueno, gastatzeko muga batzuk jartzen ditula, ez? Eta muga horiek gainditzen balin baditugu, eta aurre ikusten da 2025an gainditu egingo degula, hurrengo 2 urtetako plan bat diseinatu behar dugu gastua nolabait kontentzio lan bat edo egiteko gastu horretan. Bai, honek ez digu sorpresa zarrapatzen, hau aurre ikuste genuen iazko urte bukaeran ere aurten gertatu zitekela, kontratu batzuk berritu egin dialako, langileen konbenioak handitu egin dialako, honek ekarri du gastu handitzea eta legeak aipatzen duen mugoietatik gorago, ez? Orain arte ez da hau aplikatu behar izan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta Nafarroan bazegolako salbuespen bat, nun zeinbait egoeretan arau hau ez aplikatzea baimentzen zen, baina sententzia bat egon zen, eta horren ondorioz, guri dagokionez, Gipuzkoan salbuespen hori aplikatzari utzi egin zaio, orduan udal guztik, nolabait errespetatu behar dugu, eta segurazki, udal denak ez bagea ere gehienak egonga egoera hontan. Orduan, hau da, aurre ikuspen bat egiten da, gastua legeak aipatzen zuen portzentajea gainditu egingo degula, orduan datozen 2 urtetarako plan bat egin behar dugu, gastu hori, finkatzen duen enean eta hortara mugatu behar dugu. Bestetik eta gure aurrekontuaren egonkortasunaren eta ongizatearen nolabait erakusle ere bada, ordainketa hornitzailei ere, legeak esaten duen epean egiteko altxorte egin nahikoa badagola, gaitasuna badagola, eta legeak esaten duen 30 eguneko epe horietan ordainketa guztiak egiten ditugula. Saiatu nahi izau argi azaltzen, ez daki zalantzari komentariorik zerbait baote dagon. Hau ez da bozkatzeko kontu bat, hau kontu hartzaileak egiten duen berri emate bada, denak informatuak egon gaitezen. Honekin orduan, 5. puntura pasako gea, ordenantza fiskalen egin beharreko aldaketa bada, egia ordenantza fiskalak pasaden hilabeteko plenoan ekarri genitula, baina ondoren aldaketa bat gauzatu edo aplikatu behar dugu. Ereñezuko auzo udalak 2 argitalpen baditu, 2 liburu, eta liburu horiek salgai jartzeko helburua edo asmoa dauka, baina erakunde publiko batez sustatutako liburuak edo argitalpenak dianez, ordenantza fiskalen barruan jun behar dut. Aurreko testuan etzan jun, orduan ona dakarkiguna da, 2 liburu egin ditu, gaur-gaurkoz 2 liburu dauzka, Ereñezuko auzo udalak argitaratuak, eta 2 liburu horien prezio publikoan nolabait ere ezartza, eta bien kasuan, izango litzake 20 euroko prezio publiko bat, eta banatzaileen kasuan, ohikoa den bezala, banatzaileei 150ko gehienez, 150ko deskontu egiten zaie, beraiek banaketa lanak egiteko liburu hauekin. Aldaketa hori izango litzake. Taitonen inguruan galderarik edo zerbait badan, ez, zuzenean bozketara pasako gaur. Zerbitzuak eskaini edo udal jardura burutzagatik ordaindu beharreko prezio publikoen ordenantzen aldaketaren aldeko botuak, hau batez, onartzen da. 6. puntua, taxi zerbitzuari dagokion puntua da, hemen esan, urtero ekartzen dugun puntua dala urte batetik bestera tarifak igotzeko proposamena, aipatu, orain dela urte betetik ona Hernani badagola sartu eta Hernaniko taxi zerbitzua badagola Donostialdeko erregimen bereziko eremuan sartuta, honek esan nahi du 11 herri gaudela eremu berezian bateratuak, Donostia barne, 11 herri hauetan tarifa berdinak ditugula. Iaz egin genuen lanketa tarifa guztik unifikatzeko, eta ordutik aurrera denetan tarifa berdinak ditugu, eta igoerak ere 11 herrietan adostuta hartzen ditugu, denek ere igualak izateko. Tarifei dagokionez, tarifa desberdinak dira astean lanegunetan egunez ematen dianak, asteburutan egunez ematen dianak, edo gauez ematen dianak astean zehar, eta asteburutan gauez ematen dianak ere. Guztira, 3 tarifa dira, hor dokumentuan pasadeguna da
tarifa bakoitza ze preziotan geldituko litzateken, eta hori izango litzateke gaur onartu guk prezioen batzordera bidali behar, Euskadiko prezioen batzordera bidali behar dugu, beraiek argitaratu ahal izateko, eta hala 2026ko urtarrilaren batetik ja aplikagarriak izateko. Bai, honen inguruan zerbait aipatzeko, importantea igual, aipatzea igoera zenbatekoa planteatzen den, ez, aztu intzaitela. 2,4ko igoera aplikatzea planteatzen da, eta hau bada teknikariek egindako kalkulu bat, eta da proportzionala ustiapen kostuek izan duten igoerarekin. Bai, analisi desindexatu bat egiten dute teknikariek, beraiei jarduerak suposatzen dizken gastu desberdinak kontutan hartzen dituzte, eta elementu bakoitzak ze igoera izan dituzten, eta horrekin egiten duten kalkulo bat. Eta kasu honetan, kalkulua 2,4koa izan da, igoera hori aplikatzekoa. Bai, honen inguruan, zerrez bozkatzera pasako ga ordun. Donostialdeko erregimen bereziko eremuan 2,4ko igoera aplikatzaren aldeko botuak, aho batez, onartzen da. 7. puntura pasako ga, Hernaniko parke, lorategi eta berdegunen mantentze jasangarrirako kontserbazioko eta hobekuntzarako zerbitzuaren kontratazioari dagokiona da, eta urkok azalduko dugu. Bai, kaixo, arratsaldeon. Bueno, kontratu honi dagokionez, esan beharra dago atzerapenarekin bagabiltzala pixkat, egia esan zerbitzu potolo bat bada erlanetatik dakaguna, eramaten dana. Esan beharra dago urte guzti hauetan lana handia egin dela, plegu berri hau sortu ahal izateko, kanpo teknikari aditu baten laguntza ere jaso degula. Eraldaketa bat ere izan dugu, lehengo plegutikan, lehengo lan iteko modutikan, oain pixkat ere landu da berdeguneak eta jasangarriago izan zitezen, bai berdegunek, bai intsektu, animali eta naturarekiko. Eta, bueno, lanketa guzti honetan ere plegua bere osotasunean ere ateatzen da 2 urteko kontratu bat lizitatzeko aukerarekin, 3 urte luzapenarekin. Kontratu honek sartu ditu ere aldi berean urte guzti hauetan ere hainbat momentutan kontratu txiki bidez egin behar izatezian hainbat kontratazio eta hola saiatu geha kontratu oso honetan sartzea, dana bateratua izatea eta ez gelditzea gero hainbat erosketa edo hainbat lan edo, esaten bezala kontratu txiki bidez egin behar izatea. Eta, hoxe, aurrekontua ere potolo xamarra da, 1.800.000 aurrekontutaz ari geha, 2 urtetako aurrekontu batetaz ari geha, eta, hoxe. Eskerrik asko Urko, honen inguruan galderak. Bai, galderatxo. Bai, elkarrekin podemos jaira. Galderatxo bat, luzapenak ze izango dira, urtez urtez? Bai, hori da, urtez urte. 2 urteko lizitazioa atetzen da, eta gero 3 urteko luzapena, urte bat, gehi bat. Beste galderarik, zalantzarik edo komentariorik? Ez, zuzenean bozkatzea pasako ga ordun. Hernaniko parke, lorategi eta berdegune mantentze jasangarrirako kontserbazioko eta hobekuntza zerbitzua kontratatzeko lizitazioa abian jartzearen aldeko botuak? Aho batez, onartzen da. Eta aurrengo puntuak badu zerikusia Urkok aipatu daunarekin eta aurreko zerbitzuarekin, kasu honetan orain arte eta kontratu berria martxan jarri arte behintzat, gureak berdeak SLU izan da lorategien mantentzaren zerbitzu emanduna, eta berak erreklamazio bat egin zuen, izaten kontratu berria ateratzean izaten ari ginen atzerapen horien aurrean nolaiteko erreklamazio bat egin zuen, eta horren inguruan ere azalpena Urkok emango digu, eta ero bozkatzea paskoa. Bai, kaixo hori da. Hoxe, esan bezala, gurea berdeak urte guzti hauetan fede honez aritu da, Hernaniko udalarentzat lanean. Jakitu onzan, kontratua amaitu luzapen bat
onartu zala eta hoi amaituta gero gai ez ginela izan lizitazio berria ateratzeko. Oain arte fede honez aritu da lanean, jarrera oso onarekin udalarekin, esan barra dago, eta inun momentutan ez ditu bere funtzioak alde batera utzi eta ondo jokatu du herriarekiko. Egia dena da, erreklamazio hau dator pixkat ere 2021 batean KPI-aren igoeraren gatik edo, langileen soldatak desente jo dira urte hauetan, eta pixkat bataz besteko kontu batzuk atetzen zituen eta hoi aurkeztu zituen eta bertako teknikariek eta ikusi zuten arrazoi zula eta horretik ekartzen da honea dagokiona berari emateko. Besterik ez. Eskerrik asko Urkonen inguruan, alderarik, zerbait aipatzeko, ez, bozkatzera pasako zuzenean. Orduan, gureak berdeak egiten duen erreklamazio hori emandako erantzunaren aldeko botuak, hau ere, hau batez, onartzen da. 9. puntua pasako gea, kasu honetan, hirigintza antolamenduaren osagarriaren ordenantzaren aldaketari dagokio eta Ainarak azalduko dugu. Kaixo, arratsaldeon. Berez, aldaketa hau gure hirigintza ordenantzaren puntu bat eguneratzeko aldaketa bada, konkretoki lokalak merkataritzatik haratago ekin aldabiezen erabilerak baldintzatzeko edo arautzeko puntua da, egokitzen duguna. Batez bel, hasiera baten, Jaurlaritzak onartutako dekretuari egokitzeko planteatu genuen aldaketa hau. Dekretu honek bizigarritasun baldintzak arautzen dauz, herritarrentzako segurtasuna eta baldintzak egokia bermatzeko. Eta behin hasi ginela gure araudia aldatzen, aprobetxatu genuen gure gaur egungo egoera errebisatzeko, ikusteko zein zen gaur egungo egoera, eta batez be, konkretuki, geneukalako eskara asko etxebizitza hauek lokal hauek etxebizitza bihurtzeko, eta gure ordenantza pixkat zentzu horretan zaharkituta ikusten genuelako. Baina, geneukan beti begirada bat merkataritzaren egoera eta merkataritzaren beharrak kontutan hartzeko mahai gainean behar hori. Orduan, lehenengo eta behin ingenuen izan zen azterketa bat, ikusteko benetan zein zen gaur egungo errealitatea gure herrian, eta bebai ikusten benetan jaso genuen zen eskaerak zeintzu ziren, hainbesteko ziren, eta zelan uztartzen ziren. Behin azterketatik ikusi genduna zen, berez, gure mapa, zeintzuk bai, zeintzuk ez, arautzen zienak, merezi zauela buelta bat emotzea, lehen pixkatxo bat aleatorioki zauelako ipinite, eta beste modu baten planteatu da mapa hori, eta ikusita bebai, uztartuta bebai, ze auzotan batez be ikusi dugu zen etxebizitza eskaerak eta zein modutan. Indoguna da, orduen da, eguneratu mapa hori, eta bebai baldintzatu ze modutan, ze etxebizitza eta ze modutan egin aldiezen aldaketa hauek, ez? Batez be dekretuarekin begiratuta, baina baita gure begirada batekin. Beste errealitate batzuk jaso duguz bebai, ez bakarrik lokal hauek etxebizitza bihurtzeko, baizik eta batzutan garaje konpartitu batzuk sortzeko bebai. Hori bebai jaso dugu, baina bebai nola egin eta arautu dugu egitekotan. Eta egize da, lan handi zein dugula, auzoz auzo, lokal ez lokal, ikusita zein den errealitatea, eta alik eta irtenbide egokiena topatzeko. Baina argi gure duten nahitzea ez dela izen asmoa, ez dela berez etxebizitza hauek, lokal hauek etxebizitza bihurtzera sustatzea, eta besta jarduera komertzialak ordezkatzea, guretzako berez merkataritza bizit mantentzeko konpromisoa dauelako, baina egize da, errealitatea dela, lokal asko, urteetan eta urteetan jarduera barik jarraitzen da bezala ikusita eta dauen etxebizitza premiarengatik ikusten genuela zentzuzkoa buelta bat emotea honi, batez be gainera ikusita etxebizitza hauek tasatu bihurtzen dizela, importantea be bai, gogoraztea. Eta orduen oso importante esan, pausu hau emotea, baldin eta beti baldintza egokietan eta bizigarritasun arauak
beteko dituzten etxebizitza duin batzuk sortzeko. Eta hori da helburua berez honekin. Eskerrik asko Ainara, honen inguruan zerbait aipatzeko. Euskal Sozialistak, Ricardo. No iba a hablar, pero al final he decidido que voy a hablar. ¿Y por qué? Porque creo que es un trabajo que se ha hecho bien. Y creo que hemos trabajado entre todos y posiblemente no haya sido el texto que hayamos querido ninguno de nosotros, pero sí es un buen texto, ¿vale? Y quiero dar las gracias por ese trabajo, quiero dar las gracias también por la paciencia que se ha tenido para sacar este trabajo adelante, pero al mismo tiempo quiero contraponerlo con el punto 1 de este pleno, ¿vale? Un protocolo que no se ha trabajado con la oposición, pero en este caso esta ordenanza sí que se ha trabajado. Nos hemos tomado un tiempo para trabajarla. Entonces, pues bueno, quería contraponer las dos cuestiones. Eskerrik asko, Ricardo. EAJ-tik, Mikel. Bueno, zentzu berdinean, baina komentatu elkarlana izan dela, denon ekarpenak sartu direla, ez da guk nahi genuen guztia sartu, baina, bueno, kontentu gaude elkarlan honekin eta beste arlotan bezala ondo lanako gauzak ondo egin direla. Egia da ere, ekimen hau edo aldaketa hau aspalditik eskatuta geneukala guk, eta bueno, azkenean gauzatu da eta horren alde gaude eta bueno, gure bozka ere aldeko izango da. Eskerrik asko, Mikel, Ainara zerbait esan nahi duzun. Bai, bueno, egize da, lehen aipatu dut, lan handi zein dela, oso, lokal esango neuke, gaina, zuekin revisatu duguz kasu bakoitza, eta bai, lanketa intensoa, eta bai, pazientzia eukin behar izan dugu batzutan bai. Eskerrik asko. Eta pazientzia handia daukagula, beste lanketetan ere hola iteko, esan nahi dute, aipatu dalako, eta askotan, beti gure artean hitz egiten dugunen ere komentatzen dugu, askotan plenoan eta beste tokitan azpimarratzen diala desadostasunak eta eskertzen da, holakotan ere aitortzea eta gobernu taldearen partetik ere gonbidapena beste lanketa askotan ere modu honetan horrela lan egiteko. Bai, gure partetik ere segurazki akatsak denen aldetik izango dira, baina desde luego borondatea badago hortarako eta berriz ere gonbidapena mota ontako lanketak beste eremu batzutan ere egiteko. Bozketara pasako ga hortaz, hirigintza antolamenduaren osagarriaren ordenantzaren aldeko botuak hau batez onartzen da. 10. puntura pasako gea, kasu honetan Erraniko udalaren eta Añarbeko gure mankomunitatearen arteko lankidetza hitzarmenaren bigarren gehigarria onartza litzateke. Hemen pixkat testu inguratzeko. 2021an Erraniko udaleak sinatu genuen hitzarmen bat, lankidetza hitzarmen bat Añarbe mankomunitatearekin. Lankidetza horren helburua nolabaitzan pixkat legeek eta diotena txukuntzea eta da goi hornidura sistema mankomunitateari dagokio eta berari pasatzea goi hornidurako sistemako hainbat azpiegitura eta alderantziz. B hornidurako sistemako hainbat azpiegitura mankomunitateak kudeatzen zituna, udalari pasatza. Eta hor, lankidetza hitzarmena honekin, ja bakoitza gelditzen ginen berez legez eta bakoitzak behar duen kompetentziak egiten. Bai. Hor, aldaketa desberdinak egin dira, obra batzuk ere eta inbertsio batzuk ere hasi dialako eta zenbait tokitan aurre ikusi etzian zailtasun batzuk edo aldaketa batzuk ere aurre ikusi dialako. Hoiek aplikatu izan ditugu eta orain beste aldaketa bat aplikatzea gatoz. Bai, hemen aipatzen dena hitzarmen hontan Añarbe mankomunitatea bere sozietate publikoaren bitartez, Aguas del Añarbe S.A.ren bitartez izango dela obra enpresa esleipendunari ordainketak egingo dizkiona eta gero udalei egingo dizkigula nolait kobraketak, ez? Hemen eskatzen duguna da nolabait ere udalak egin beharreko ekarpen ekonomiko hori 2026 arte itxoen beharrean, ekarpen ekonomiko hori 2025ean egitea. Honek zergatik zerikusia dauka aurrez aipatu dugun datorren urtera etorri daiteken gastu arauaren kontentzio eta muga horrekin. Orduan, hau egin beharreko kontu bada, aurten egiten balin badeu ordainketa hau, datorren urtean
beste inbertsioetarako edo aukera gehiago izango ditugu. Bai, eta honen inguruan galderarik, azalpenik, zalantzarik edo zerbait aipatzeko, ez? Bozketara pasako ga. Ordun. Hernaniko udalaren eta Añarbeko ure mankomunitatearen arteko lankidetza hitzarmenaren bigarren gehigarria onartzearen aldeko botuak, hau batez onartuta hau ere. 11. puntua, Hernaniko udalak aberekin sinatu beharreko hitzarmen berriari dagokio eta Asierrek azalduko dugu. Bai, arratsaldeon, labur, historiko txiki bat, 2023an sinatu genuen lehenengo aldiz aberakundearekin, udala laguntzaile izateko hitzarmena, eta oraingo honetan, horrekin berdinak ingatorkizue bai, A1, A2 eta C1 ikastaroetan, 2025-26 ikasturtean, diru laguntza kudeatzeko eta izapidetzeko, hitzarmen hori berritu egin behar dugu bai. Orduan, hori bideratzeko, lankidetza hitzarmen hori bideratzeko, gaur hemen proposatzen duguna da, Hernaniko udalak aberekin sinadura hori, hitzarmen hori sinatzea. Eskerrik asko, Asier, honen inguruan galderarik zerbait aipatzeko bozkatzera pasako gardun. Hernaniko udalak aberekin sinatu beharreko hitzarmen berriaren aldeko botuak, hau ere, hau batez onartuta. Osoko bilkuran azkeneko zatira pasako gea, mozioi dagokiena, bi dauzkagu, bi mozio, lehena EAJ-PNUek eta PSEek udaltaldeek aurkeztutako mozioa da, adierazpena da, elkarbizitzaren alde, eta ertzaintza eta udaltzaingoaren defentsan. Mikel eta Ricardo, edo Mariajek, Maria Jesusek markatu, nitzazuna. Bai, eskerrik asko. Gure mozioak horrela dio, elkarbizitzaren alde eta ertzaintza eta udaltzaingoen defentsan. Herritarren arteko elkarbizitza eta segurtasuna dira gizarte demokratiko ororen oinarrizko zutabe. Ertzaintza eta udaltzaingoak, Euskal Polizia kidego guztiak, funtsesko elementu dira herritarren segurtasuna eta legeen betepena bermatzeko. Euskal herrikide ditugun aldetik, babesten duten herritik hurbil egiten dute beren lana. Mendebaldeko gizarteetako estandar demokratikoak betez. Erakundei dagokie ertzaintzak zein udaltzaingoek gure gizartean egunero egiten duten lana babestea eta balioestea. Hala ere, azken asteotan Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldeetan udaltzaingoen eta ertzaintzaren kontrako erasolarriak eta seinalamenduak egin dira. Soilik beren lana egin dutelako. Polizien bulego eta tokiak erasotzera eta Euskal Polizien lana eragoztera iritsi dira. Halaber, seinalamendu eta mehatxu larriak egin dira hiritarrek aukeratuta gobernuan lan egiten duten ordezkari publikoen kontra. Iraganeko garaiak gogora ekartzen dizkiguten jarduera eta jarrerak dira horiek. Erakunde guztiek eta ordezkari publikoek ekintza hauek guztiak salatu eta gaitzetsi behar dituzte, sekula babestu gabe, berriro gerta ez daitezen. Hori dela eta, Hernaniko udalak errespetuan oinarritutako kultura demokratikoa eta elkarbizitzaren printzipioak betez ondoregoak proposatzen ditu. Lehenengoa, ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako erasoak, seinalamenduak eta jokaera bortitzak gaitzestea. Bigarrena, ertzaintzak eta udaltzaingoek hiritargoa babesteko egiten duten ezinbesteko lana aitortzea eta egiten duten lana erabat babestea. Hirugarrena, ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako jokaera bortitzak eta mehatxuak bertan bera eskatzeko deia egitea, errespetuan oinarritutako elkarbizitza bermatzeko. Laugarrena, ertzaintza Euskal autogobernuaren adierazgarri eta polizia hurbil eta demokratikoaren eredu dela adieraztea. Eskerrik asko, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldek aurkeztutako mozioa denez, ronda irikiko dugu, baina beste orden batean, Elkarrekin Podemosek zerbait esateko alin badu, gero Bildura pasako ga eta replika gero aurkeztu dezuen udaltaldek izateko. Elkarrekin Podemos, Lourdes.
Kaixo. A ver, viene al pleno dos mociones casi sobre el mismo tema, con distintos puntos de vista, y vamos a contestar de un golpe a las dos. Para empezar, diremos que consideramos que este tipo de mociones responden más a intereses partidistas y que buscan la polarización de la sociedad y que generan conflicto donde no debería de haberlo. Si bien consideramos que hay que condenar cualquier caso de violencia contra un policía u otro empleado público, o como pasó en Hernani la noche del 23 de junio contra el propio ayuntamiento, en números no vemos que sea un problema grave. Sí que creemos que hay que dar muchos pasos en cuanto al trato que da la policía a la ciudadanía. Hay que entender que el desapego de la ciudadanía hacia las instituciones y, en particular, hacia los cuerpos de seguridad no son solo casuales o incitados por ciertos sectores, sino que obedecen a conductas mejorables. Y para ello se necesita revisar el modelo policial para garantizar una policía basada en la cercanía, la transparencia, la proporcionalidad y el servicio a la ciudadanía. Nos vamos a abstener en las dos mociones. Eskerrik asko Lourdes, Itxaso, Bildutik. Ados, mila esker. Bildutik argi dago ez gaudela aurkeztutako mozioarekin ados, eta horregatik aurkeztu dugu, jarraian aurkeztuko dugu mozioa. Ez da erantzunik mozioa aurkeztu dezuenek, erantzunik eman nahi dezuen aipatutakoari. EAJ, Mikel? Bai, hombre, zenbakiak ez direla larriak, hori zure iritzia izango da. Nik usteet, ia astero ditugula olako gertakariak eta ez dira gero esaten den modun ere hurrengo mozioan gehiegikeriz dimentsionatzen edo politikoki aprobetxatzeko. Nik uste zenbakiak oso nabarmenak direla, aurtengoak behintzat. Eta gehiago esan dezu gertakaria baino gehiago hitz egin dezu polizia eredutaz baita ere. Baina, bueno, hortaz ere hitz egin dezakegu, baina ez dena bertan bera, dagoena bertan bera utziz. Eskerrik asko, Mikel, ez zait Euskal Sozialistak udal taldetik aipatu nahian ezer. Ez mozioa hau bozkatzera pasako ga, gero aipamena egintzaio urrengo mozioari, baina lehenengo hau bozkatuko dugu. Bai, EAJ, PNV eta PS, kasuntan Euskal Sozialistak udal taldeek aurkeztutako mozioaren elkarbizitzaren alde eta ertzaintza eta udaltzaingoen defentsan izenburua dun mozioaren aldeko botuak. EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeak kontrako botuak. Bildu udaltaldea eta abstentzioak Elkarrekin Podemos udaltaldeak. Hortaz, ez da mozioa onartzen. Eta honekin bai, erreferentzia egintzaio bigarren moziora pasako ga, kasu honetan Bildu udaltaldeak aurkeztutako mozioa da, demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustaren aldeko mozioa eta Itxasok irakurriko. Ados, aipatu bezala, azken asteotan Euskal Herriko hainbat tokitan, zenbait erakunde eta ordezkari publikoen aurkako hainbat gertaera eta adierazpen izan dira. Adierazpen askatasunaren eta espazio publikoaren errespetuaren muga onargarriak gainditu dituztenak. Udal hau ez dator bat jarduteko modu horiekin, eta uste du modu egokian baztertu behar direla. Axolagabekeria eta gehiegizko jardun interesatua saiestuz. Hildo horretan, udal honek gaitzetxe egiten du gertakari horien instrumentalizazio politikoa, kritika sozial eta politiko osoa kriminalizatzeko, bai eta bidezko protesta ere. Logika bat inposatu nahi da, non indar polizialekiko edo horiek zuzentzen dituztenekiko ezin egon edo zalantza adierazpen oro eraso onartezintzat interpretatzen den automatikoki. Eta hori, printzipio demokratikoen aurkakoa da. Polizia kidegoen jarduera kritikatzea, haien funtzionamendu eredua zalantzan jartzea edo abusu gertakariak salatzea ez da bizikidietzaren aurkako eraso bat. Bizikidetzaren aurka egiten duena, disentxorako espazio oro istea da, erakundeak kritikaren aurrean blindatzea eta erakundeen gaitzespenaren balioa utxaltzea. Gertakari horiek neurrigabeki dimentsionatzen diren bitartean, herritarron bizi kalitateari eragiten diogun sakontzeko eztabaidak isiltzen dira. Osakidetzaren egoera, etxe bizitza larrialdia, zaintza krisia, edo desproportzionatutat jotzen diren polizia interbentzioekiko kezka sozial gero eta handiagoa. Arkautiko Akademiako zuzendariak bere taldearekin batera dimisioa eman berri du, barne erresistentziekin talka egin ondoren. Horrek erakusten du sistemak egiturazko berrikuspena behar duela.
Beraz, horregatik guztiagatik gure proposamena Hernaniko udaleko osoko bilkurak hau adostea. Lehenik, erakundeekiko errespetuaren eta adierazpen askatasunaren bidezko erabileraren mugak gainditzen dituzten jarduera oro gaitzestea. Bigarrenik, kritika politiko eta sozial legitimoa eta herritarren protesta kriminalizatzeko izaera horretako gertaera puntualak erabiltzeko saiakera erabat baztertzea. Hirugarrenik, berrestea kritikarako eskubidea, baita polizia indarrekiko ere, edozein demokrazia osasungarriren muinaren parte delako, eta ezin dela murriztu edo deslegitimatu. Laugarrena, Eusko Jaurlaritzari eskatzea, polizia eredua sakon berrikusteko hausnarketa eta herri prozesua abiatu dezala. Gardentasuna, kontrol demokratikoa, proportzionaltasuna eta zerbitzu publikoa bermatzeko. Eta azkenik, indar politiko guztiei dei egitea, eztabaida instituzionala herritarrei eragiten dieten egiturazko arazoetan zentratzera. Hala nola, osasun publikoa, etxebizitza, zaintzak, lan eskubideak eta baita polizia eredua. Eskerrik asko Itxaso, ronda irikiko dugu, ez da zerbait aipatzeko badaon. Alde hartan ez, EAJ-tik. Mikel? Bai. Orokorrean, harritu egiten gaitu PSK-rekin batera gaur aurkeztu dugun antzeko gai bati buruzko den mozio honen izenburua demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen aldeko mozioa izatea. Eta aldi berean, argudiotan EH Bilduk beste gizarteko arazo batzuk behar izatea mozio honi zentzua emateko. Hala nola osasuna eta etxe bizitza. EH Bilduren mozionen sarreran adierazten da, adibidez, ez datorrela bat jarduera modu horiekin. Gure ustez oso larriak diren gertakari hauen kontrako jarrera oso modu arinean agertzen da. Bigarren parrafoan aldiz, ustez, instrumentalizazio politikoaz hitz egiten denean azkar asko erabiltzen da gaitzetsi hitza, haze aldea. Mozioaren puntuetan aldiz terminologia aldatzen da. Oraingoan bai gaitzetsi erabiltzen da lehenengo kasuan eta erabat baztertzea bigarrenean. Esan dezakegu behintzat terminologia aldetik nahasia eta anbigotasuna nabarmena dela. Mozioaren lehen puntuan instituzio ez hitz egiten denean, Euskal Poliziaren erakundea barnea legoke, ere? Bere eredua aldatzeko eskatzen denean bakarrik aipatzen da polizia hitza, inoiz ez hitzez edo fisikoki erasotzen zaionean. Badirudi EH Bilduri ez zaiola gustatzen polizia hitza aipatzea. Hura defendatzeko denean, baina bai polizia eredu berri bat planteatzen denean. Gainera, esaten diren gauz batzuk ez dira egiak. Eusko Jaurlaritzak edo segurtasun sailak ez dute inolaz ere kriminalizatzen kritika sozial edo politiko osoa edota bidezko protesta. Ez da bizikidetzaren aurkako erasoa dela poliziak idegoen jarduera kritikatzea edo salatzea ere. Eta noski ere ez, gertakari puntualak neurrigabeki dimensionatzen direla gizarteak izan ditzazkeen beste arloetako garantzizko arazoak ezkutatzeko. Eta hemen esango nuke, benetan puntualak dira gertakari hauek, guretzat ez. Horrengatik ez ditugu ulertzen mozioaren bigarren eta hirugarren puntuak. Kritika egiteko eskubidea gurean existitzen delako, eta denok onartuta dugulako, eta ez delako inolaz ere kriminalizatzen, kritika. EH Bilduk mozio hau gizentzeko erabiltzen duen doako baieztapena da. Guk argi daukagu non dagoen muga barkatu, eta indarkeriaren eta irainen erabileran dago. Herritarrengan soilik beldurra, tensioa eta kalte ekonomikoak sortzen dituena. Gure ustez, hauek ezin dira inolaz ere gutxietzi eta zuritu. Argudiatuz gainera interes politiko batengatik neurrigabeki dimensionatzen direla. Bizikidetzak behar dituen arauak puskatzen edo errespetatzen ez direnean ez dago ez bizikidetzarik ez da segurtasunik ere. Orain polizia eredura itzuliz, segurtasun sailburuak berak adierazi berri du medioetan segurtasun foroa indarrean dagoela. Eta foro horretan hitz egin eta eztabaidu daitekela Euskal Poliziaren ereduaren inguruan.
Hasieran esan dugu, mozio honetan bide batez esatea ezkutatu nahi dela adibidez osakidetzaren gainberatzea, degenerazioa, funtsgabeko gehiegekiria iruditzen zaigu. Kontuan edukita besteak beste abian eta lanean dagoela alderdi guztiak osatzen duten osasun maila. Euskal gizarteak gaur egun dituen mozioaren aipatzen diren arazo guztiak dira garrantzitsuak. Hala nola osasuna, etxebizitza, zerbitzu sozialak eta bar. Ados honekin eta gure arteko desberdintasunak direnak direla ere denak konponbidean jarri behar dira, bai legebiltzarrean baita hemen udalean ere. Baina mozioaren 5. puntuan eskatzea, indar politiko guztiei egiturazko estruktural arazoetan zentratzea, indarkeriaren erabilera edota segurtasun arazo bezala baztertuz oso desegokia iruditzen zaigu. EAJ-PNV-rentzat arazo guztiak aztertu, eztabaidatu eta konpontu behar ditugu dauzkagun erakundeetan elkarlanean, baita gizarte beraren baitan ere. EH Bildurekin dugun alde ugarietako bat da, guretzat indarkeria, segurtasuna eta bizikidetza euskal gizartearen egiturazko estruktural arazoa dela oraindik ere, eta alden azkarren betirako konpondu beharrekoa gizartearen aniztasuna beti errespetatuz. Guzti honen ondorioz gure taldeko bozka kontrakoa izango da. Eskerrik asko, Mikel. Itxaso, EH Bildutik. Gauza asko esan dituzue, baina, besteak beste hasteko aipatu duzu, ez, guk sartu behar izan ditugula, edo aipatu behar izan ditugula bestelako gai batzuk mozio hau justifikatzeko, ez? Eta ez, esaten ari garena zuek ari zaretela erabiltzen mozio hau eta gai hau ekartzen duzuela, edo moziora eramaten duzuela gai hau bestelako arazo horiek ezkutatzeko, bai? Hori da gustatzen duguna. Eta kriminalizatzen dela kritika oro poliziari, bai, kriminalizatzen da. Foko askoz gehiago jartzen delako kritika horietan, kritika horiek eragin dituzten gertakarietan baino. Ez dituzte hainbeste portada eramaten gertakari horiek. Bai. Gero polizia hitza bera gustatzen zaigun edo ez da polizia hitza arazoa, kontua da bai polizia eredua dela arazoa guretzat. Polizia eredua hau da gustatzen. Ez zaiguna, zuek diozue, badaudela foroak eta polizia ereduaz hitz egiteko aukera dagoela, baina aldi berean zuen mozioan esaten duzu eredugarria dela. Ez dakit non den eredu, baina eredugarria dela diozue, guretzat ez da eredugarria, eta horregatik planteatzen dugu eredu aldaketa bat. Eta azkenik esan, segurtasunaren gaia guretzat ere oso garrantzitsua dela, baina segurtasuna, ez dela polizia segurtasuna bakarrik, segurtasunaren gaia da, etxe bizitza bat eskuratzeko segurtasuna, gaixoa zaude asendatu ahal izateko segurtasuna, segurtasun ekonomikoa, bai, segurtasuna askoz zabalagoa da. Beraz, esan bezala, gu segurtasunaz hitz egiteko prest, eta batez ere polizia ereduaz eztabaidatzeko prest. Eskerrik asko Itxaso, ez da bigarren ronda beharrezkoa dan. Bai, ez? Bale, bozkatzera pasako gara ordun. EH Bildu taldeak aurkeztutako mozioa, demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustaren aldeko mozioaren aldeko botuak. EH Bildu taldearenak, kontrako botuak. EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeenak, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos udaltaldearenak. Hortaz, mozioa onartu egiten da. Eta honekin bai, osoko bilkura honen azkeneko puntura pasako ga, eskari eta galderen puntura, ez dakit eskari eta galderarik badagon. Talde politikotatik ez dakit publikotik badagon eskaera eta galderarik. Bale. Mikro hartu eta mesedez izena bizenak eta zenen ordezkaritzan zatu zen aktan jasoa litzateko. Kaixo, Juani naiz, Lizeagatik, Gibelaldeko auzo elkartea. Eta, gu galdetu behar genuke, nola dago gure historioa, edo, nola dago gure proiektua. Ez dakigu eserrez eta jakin nahiko genuke. Jakitea zeo zer. Ados, eskerrik asko, Juani. Aipatu, proiektua pentsatzen dela, Lizagako auditeriaren proiektua, ur auditeria berritzeko eta proiektua, ez? Bere garaian, zuekin hitz egin deguna, landu deguna eta bai.
Hemen aipatu 2025ko uztail hontan publikatu genulako lizitazioa, horrepe bat irik ezela hainbat enpresa aurkezteko, baino desierto gelditu dela. Zer esan nahi du, inongo enpresek ez dula bere proposamena aurkeztu, bai. Eta egia da, motantako obretan eta epealdiak izaten diala, nahiko, zoritxarrez, nahiko ohiko bihurtzen nahi dela zenbait obra motetan, enpresak ez aurkeztea, bai. Orduan, ez da inor aurkeztu, legeak ematen dizkiguna da aukera desberdinak. Eta hurrengo pausua deitzen zaio prozedura negoziatu bat, bai. Eta hau da, guk lehenengo pausua alin bada publiko egin eta enpresak aurkeztu, hor inor aurkeztu ez bada, guk aukera daukagu kondizio berdinetan, enpresei deitu, eta enpresak, igual, lehiaketaz konturatu ez dian enpresak edo bar, eta bar, deitu eta beraiekin negoziatzeko. Negoziatu beti ere kondizio berdinetan, bai. Eta prozesu hortan gaude, ze hor lortuko bagenu, azkartu egingo genuke, bai. Hor, zerbitzu publikoak sailetik ari dira enpresa desberdinekin, badakigu enpresa desberdinak kalkulu desberdinak egiten ari dira, hemen ari gaitzeten, bezabarne 528.000 euroko kontratu batez, orduan hor enpresak aidea kalkulo desberdinak egiten eta pentsatzen dugu aste honetan edo datorrenean erantzunen bat izango degula. Hor, ondo juten balin bada enpresan batek onartuko luke eta kontratua, prozedura administratibo batekin kontratua sinatu izango genuke eta horrekin hasi, eta negoziatuan inongo enpresak proposamenik aurkezten ez badu, berriz ere hasieratik hasi beharko genuke lehiaketarekin. Orduan, nahi gana da, saiatzen bigarren pauso hortan, eta hor bai aigat denbora eta eskaintzen bigarren pauso hontan enpresak aurkeztu daitezen. Orduan, noiz izan daiteken, ez. Ezin dizut aurreatu noiz izan daiteken, ez, faktore desberdinak daudelako. Gure nahia, lehen, ojala, bilar bertan ja enpresan batek esango alu, kalkuloak egin ditut, eta bai ni sartuko naiz proiektu hortan, bai. Bitartian, etzazuela itxoin plenora, bai. Gure arteko harremana, udalarekin harremana, badago, jarri genuen ere partaidetza teknikaria, auzo elkarteekin eta harremanetan dagona konstante zuekin, deitu berari, deitu zinegotziari, itxoen gabe plenora, bai. Berriak baldin baditugu, urrengo berriak edo notizak ditugunean, adieraziko dizuegu, bai. Baina, hoi da, martxan dagoela, bakarrik itxoen inbar degula enpresek zer esaten duten. Bai, mikroa hartu, bestela ezaktan geratzen. Hoi da, oso luzea egiten ari da, hoi jakin ezer gabe. Orduan, ez da normala, pixka bat informazio txiki bat. Positxoeten gai geha, hola, edola. Noski baietz, gu badakigu zer egingo behar degula, baino jakin behintzat. Bai, Urko. Bai, haupa, honi. Bai, bileran nik ere parte hartu nuen, eta horre egia dena da, konpromesu hartu genuen hori burutzeko. Egian igual bitarte honetan ez deula harremanek euki, baina lan hauek luze jotzen dute, benetan. Azkenen ekartzeulako proiektu bat egitea, proiektu hori egindakoan gero plegu batzuk atea behar dira, plegu tekniko batzuk, administratibo batzuk, horretanak ematen du prozesu luze bat. Bitartean ere, bestela hainbat lan sartzen dira, non gelditu iten dian lan horiek, berriz hartu iten dezun, egia dena da igual, adierazi barzitza izuela. Nik uste garrantzitsua dela adieraztea da proiektua inda dagola, proiektua ja lizitaziora ateata dagoela, zoritxarrez utzi gelditu dela, xoik adierazi duen bezala, hauen sorteak hauen enpresa batek heldu iten dion proposamen honi, eta baita ere esan barra dago dirua ere jasota dagoela lan hori burutzeko. Orduan hori da garrantzitsuna, puntu garrantzitsunak eginda daude. Proiektua eginda dago, dirua jasota dago hori burutzeko, behar deguna da enpresa bat. Enpresa bat egin nahi duna. Eta horrekin nahi geha, pixkat oztopo horrekin nahi geha bilatzen. Baina, adierazioen bezala ere Xabik ere, gertatzen nahi zaigu hainbat proiektutan, hainbat lanetan. Hainbat lanetan, gaur egun lan asko dago, eta enpresak daude lanez gainezka, eta orduan eskulana falta dela eta edo hainbat arrazoiengatik ez dira aurkezten nahi dugun bezala. Ea sorte dakagun, eta ez badago honek ekarriko luke berriz ere, pleguak berriz ere berrikustea, berriz
aldaketa batzuk egitea eta berriz ere lizitazio berri bat ateratzea. Honek ekartzen duen berriz ere EPEen luzegetekin, ze plegu teknikoak aldatu beharko dira, plegu administratiboak aldatu beharko dira, berriz lizitazioa ateratzen denean EPE batzuk ematen dira enpresak aurkezteko, EPE horiek izaten dira igual hilabete bat, 3 hilabete, zoritxarrez prozesua luzea izaten da. Baina nik uste konpromiso hartu gendula bilera horretan egingo gendula, elkartearen nahia bazala urroditeria berritzea, eta gu konpromisoa hartu genuen, eta hoi martxan dago. Eta igual barkamena eskatu, igual zea guzti honetan, igual ez dugulako ezer adierazi, baina arrazoia gazu, baina jakin, bai. Bai, eta esan zerbitzu publikoetako arduraduna buru belarri dagoela hortan, alik eta denbora gutxina eta prozesuaren pauso hontan egin ahal izateko, bai, gehiago ez luzatzeko. Baina esan bezala, nobedadeak ditugunean adieraziko dizuegu, bai. Zait besterik badagon, ez, nik honekin gauzatxo batekin bukatuko, lehen aipatu da, emozioen debate honetan bizikalitatea, ongizatea eta behar estrukturalena, edo dauden kezka estrukturalena, zaintza krisiaz hitz egin da, gogorarazi nahi dut zaintzaldian gaudela, Hernanin astebete zaintza etxetik eta partikular izatetik publikola kalera eta komunitarioa izateko pausoa eta ekimen desberdinak daudela martxan, tartean auzozain izatearena, hemen batzuk ja gure izena eman dugu, animatzen zaituztet izena eman, eta aste honetan behintzat gure aletxoa jartzea, zainketen lan hau guztia, komunitario izan dadin, gure aletxoa jarri eta publiko eta komunitario bihurtzeko. Eskerrik asko eta datorren hilera arte.